はい。Begrüß. Was? Ja, mag ich so gut, ne? Mag ich jetzt auch, ne? Mag ich jetzt auch.
kantatzea da gai gure amets berria. Musikarekin dantza eta kanta mugituz gure herriak. Zoragarria izango da bai hurrengo urte berriak. Eskaini dizkizugu kantu eta dantza, onartuta garen ez egin zalantza, eta duzu soberan ekarri kartza. Zaude gaztetaren den, zabentzero berriz potolo nabarmen, badakigu litxua zein gauza ona den, jakin nahi dugu dietan jarri behar zaren.
Arte gaude, herri jaizte olako arbera, olako miletoria, arras konteko. Pentsatu dut orain pixkan dekatzea gogoratzea, eta gure nazteko, garantiko eta alertxoak entzuteko aukera izan zuen. Azteko lantzariak zortziko hartzeko dute. Horren izan horreza, eta atxemarko dute.
enden besta, hau da aurren besta. Eta horren, horreak nor partu duge, alago opari. Jaia ama, nor partu duge, Hori, gero esago galdetuko diezue, musua ematen ditzeten moduan. Beno, boltsa, opariakin, esaten duzunez ikatzare, ekarri duzuen. Katzakarri dugu. Horren, nor partu duge, ara izu bere beste. Agosti urtetan baino gehiago edo ikatzutxea ekarri duzuen. Gehiago jarri dugu. Orduan azken orduko merituak inbeharko dituzte. Bertzena, sorpresa bat edo beste beharko iztian, hartuko dutena. Kasu. Uste dugu gara nor partu duge, nor partu duge. Gaurkoan gau luzea aurretik. Baina pensatzen dut lana eder egin duzuela baita ere, ez? Dena prestatzeko. Bai, eta azken urte hauetan bi etortzen naiz baitere, ze honen zenotako lan ikeragarri da, gaur atxe guzi etxez etxe, gero eta jende gehiago bada, eta nire laguntzan ikuste eskertzen duela. Iurraiet. Eta horreko lan hori dagokionez nola antolatzen duzu? Zumari Domingi eskutitzak irakurtzen dituzu, gero Orentzero opariak antolatu ikatzan hori man edo hori ez, nork erabakitzen du, kontatu pixka. Bueno, mira volando. Como es persona, mira volando en sola, pues, cosa hecha en todo. Napo astoa ere zuekin duzue, entrenamendu berezi bat jartzen diozue egun batzu lehenago? Astoari edo? Bai, nik zutu, ba. Gaur, ez din pastora, iruditzeko askoa, asko jarroa, bari lurrera, eta nik inaka hori ditu. Orduan agian baten bat hautsi zaudetatzen ara, Igual, bai. Eta gero, orain atxena hartu duzue, gauean ere etxez ibiltzen zatela, etxetan, goxoa, arroa, txampaina, zen nahiago duzue. Arroa, txampaina, goxoa, nagarra gauzekin zen zu guztoko. Arro pizket. Eta jo pizketek, egiten garek, arteak izan zuek. Oiztik goita da. Hori importantea, azterkatea bulo oparia banatzen. Bere baitzen, eta motor mozta da. Zumari Domingi zer duzu guztoko, kontatu pizka, goxoa, karian. Txoki horreak dela, ikusten duzen bezala, ikusten dutela ukan dutena, Orentzero dena jaten duen, eta jautieko gartzen du. Hori da, gero ja gure eta erotietan, edo nola Orentzero. Gero, bihagunean, bastadu bat. Ez daude pizket. Normala, gu bezala, azkenean hori da pasten dena. Beste entzondoan, ez da. Ongi etorriak, berriro ere, dena daude eskamutiko guztiak zuen musu emateko zain, beraz ez dugu denbora gehiago galduko, eta gure artera hurbilduko dire denak. Esker mile, gabon bat pasa, ez digun ikatza tokatzen eta oparia, hori zapata garrun patuko dugu. Bidea txarretan, hau dut ikotea gara, ezik berak edo, Ongi etorria berriro, mile esker gure artean agoteagatik eta datorren urtera arte. Mile esker. Esker mile eta egunak dionenei. Asko gau. Gau pasoa. Mile esker.